arkitektoa eta Irimoko talde fondorreko partaidea. Petxakutxa formatuan aurki esplikatuko dizuet pixka bat orain arte zer izan den Irimo. Irimo Urretxun kokatuta dagoen zonalde industrial bada, alde publiko dauka eta alde pribatu bat ere bai, gorriz ikusten dezuena alde publikoa da, urdinez aldiz alde pribatua, eta gutxi gora bera 75.000 metro karratu osatuta dagoen eremu da. Asko galdetuko duzue prozesua zergatik sortzen den, beti danik eraman izan den hirigintza modeloak, eraman izan du bai Irimo eta Irimo bezalako inguru asko eraman izan ditu politikoen eta teknikoen arteko aliantzeekin, nolabait blokeo sistema edo blokeo egoera batetara, eta blokeo egoera horrekin apurtu nahian edo eta hirigintza sozialago bat egin nahian sortzen da prozesu hau. Horrela, 2013ko urtarrilean parte hartze prozesu bat konbokatzen da Urretxun, bertaratzen dira bai hiritarrak, teknikoak, enpresariak, eta bertan lantzen dira edo analizatzen dira pixka bat Irimoren gainean influentzia edo eragina izan dizaketen faktoreak, eta nolabait analisi bat egiten da. Bertatik 6 ardatz orokorrak ateratzen dira, garrantzitsuenetarikoak zerbait adaptablea, izan barra daukala, eta mueble honen irudia edo jarri zuen nolabait ikusteko egoera desberdinetan, gauza desberdinetara egokitzen den mueble dalako, eta Irimoko eremuak ere nolabait horrelako funtzionamendu bat eman beharko lukelako. Hortaz gain, eremuak jasangarritasuna bermatu beharko du, parte hartze prozesuez hornitu beharko da, garapen endogenoa ere bultzatuko du, eta izaera municipala nahi supramunicipala bultzatu ditzaken eremua dela kontsideratzen da dagoen lekuan egonda. Zer egin da orain arte? Lehendabizi hau guztia bultzatuko duen talde motor baten osaketa, talde motor hau parte hartze prozesu honen ondorioa da, taldea irekia da, norbaitek aportaziorik izango balu kontaktuan jartzea besterik ez dauka, eta ikusten denez, edade desberdinetako eta arlo desberdinetako jendeak osatzen du talde hau. Eta helburua da poliki-poliki pausoak ematen hastea Irimoko eremua bizi berritzen saiatzeko. Hortarako zer behar izan da lehendabizi finantzaketa Urretxuko udaletxetik eta diputaziotik etorri da, eta oin hemen nahi okatuko izkizu da pixka finantzaketa horrekin ze pauso eman diran orain arte. Bisita gidatuak antolatu dira, baita ere lekuko memoria eta argazkiak atera izan dira, eta aurtengo uztailean adibidez foro bat antolatu zen, eta bertan landu zian txarla eta konferentzi desberdinekin gai desberdinak. Ekofeminismoa, hirigintza, jasangarritasuna, eta nolabait ikusiaz Irimoren gainean ze faktore dauden eta zeintzuk izan dezaketen eragina. Inguru giroari dagokionez, kokagunea industriala izanik, eta bertan izandako historia izanik, kontsidera daiteke lurzorua kontaminatuta egotea, beraz, kontaminazio horren gaineko azterketak egiten hasi dira, eta baita ere eremuan dauden hondakinen kudeaketa eta sailkapena ere egiten hasi da. Aurten hasi dira eremuaren bizi berritzeko lehendabiziko obrak, eta hori margotuta ikusten duzuen eremua izan da aukeratua lehendabizi eraberritzeko. Eremua publikoa da, konkretuki Sarralde pabiloieko laborategia eta bertarako sarrera. Eta hau sustatzeko enplegu sustapena bultzatu da langabezian zegoen jendea bertaratuaz lan egitera. Hemen ikusi dezakezue jatorrizko egoera zein dan, eta eskubian ikusten dituzue aldiz gaur egun nola geratu dan, argi dago oraindik lan asko dagoela egiteko, baina modu bat ikusteko edo bisibilizatzeko eman dian pausuak badaukatela eragina batez ere hondakin mailan garbiketa. Hau izango litzateke Frantzian, Nantesen, Irimoren antzerako eremu industrial batean eraman den prozesu antzerako bat, goian dituzuen bi argazkiak Nanteseko irudiak dira, eta beran aldiz egin dira montaje moduko batzuk Sarraldeko pabiloiaren barnean, nolabait bisibilizatu ahal izateko zein izan litzateken izan dezaken itxura aldaketa bat. Baita ere komentatu nahiko genuke Facebooka eta blog bat martxan daudela, eta web horri baten eraikuntzan ere lanean ari garela. Bertaratu nahi dira orain arte egindako guztien dokumentazioa, baina lan karga dauka eta oraindik lantzen ari den zerbait da webgunea. Argi utzi nahi genuke gaur egun hirigintza mailan gauzak dauden bezala egon da, ez dela posible momentu honetan bertan aktibitate konkretu bat edo denboran iraunkorra izango dana ezartzea, eta guk nolabait mientras tanto edo deitzen digu orain gauden momentuari hirigintza arauak aldatu arte gauden egoera horri. Zergatik existitzen dugu?
mientras tanto hortan gauzak ondo egin daitezkela. Uste egulako gaur egungo egoeran, lekuak bera daukan balorearekin eta gaur egun doziogun baliobideekin ere gauza positiboak egin ditzazkegula, eta horrek ere bermatuko dula etorkizunerako ere espazioa bultzatzen hastea. Eta hau pixka bat hobeto esplikatzeko, mientras tanto hontan edo hirigintza arauak aldatu arte, ze aukera eskaintzen dizkigu eremuak oraintxe bertan. Adibidez, kontzertu bat egitea, moda desfile bat egitea, edo ja kasuistika real batera joanez, planteatuta dago hurrengo hilabeterako bigarren eskuko azoka sozial bat egitea, eta nolabait denboran iraunkorrak ez dian aktibitate ez konkretuak. Eta egunen batean, nolabait hirigintza arauen aldaketa batekin, bai izango litzatekeela aukera bat, adibidez kirol instalakuntzak, edo enpresentzako eremuak, edo gehiago ohituta gauden aktibitate konkretu eta denboran iraunkorrak dianak egiteko. Gonbidatu nahi zintuzketet bihar Sarraldeko pabiloian, goizeko 9:00 egingo dan jardunaldi batetara. Bertan esplikatuko dira bai Katalunian eta baita hemen Eibarren egin dian antzerako prozesu batzuk, eta ondoren lan mahai batzuk egongo dira, bakoitzak ere bere aportazioak eman ditzan, nola ikusten duen eremua eta zer gustatuko litzaioken egitea edo nola ikusten duen. Zer behar dugu guzti honekin jarraitzeko? Lehenik eta behin finantzaketa, eta ondoren beharko genituzke bai ideiak eta baita proiektuak ere. Orduan, adibidez, bai beharko tailerretara gonbidatuta zaudete, zuen aportazioak ere aurrera jarraitzeko oso garrantzitsuak direlako. Eta azkenik erronka edo horretoa, galdetuko nizueke zer gustatuko litzaizueken sortzea eremu horretan, baldaukan norbaitek proiektu edo ideiarik bertan garatzeko, eta baita ikusten dituzuen proiektu desberdinen arteko konbinaketak sor daitezkeela eremuan bertan. Besterik ez.